Kaixo ekipo, ai ama, baina, ze gustora zaudeten, ez da? Bata bestearekin, goxo-goxo hizketan, hortxe, elkar besarkatzen, ez, danak ez zaudete hain gustora, eh? Hor ikusten dira batzuk, eztabaidan, haserre, bakoitza gela banatan, ui, ui, ikusiko duzu hemendik ateratzen garenean, en fin, bueno, eutsi goiari. Agian, hau konpondu daiteke momentu batez, zuen haserraldia. Ea honek balio dizuen. Hau ni naiz, Maite Franco. Toroto, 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 zerote, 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 u, u. Binomio fantastikoa. Ipuinak sortzeko ariketa. Adibide praktiko batekin, alegia ipuin bat kontatuta. Binomio fantastikoa oso gauza erraza da. Bakar bakarrik behar dira hiru edo, bi edo hiru lagun. Alegia izan daitezke umeak, helduak, berdin da. Orduan, lagun batek hitz bat pentsatu beharko du. Aldi berean besteak beste hitz bat, eta aukeran papertxo banatan idatzi. Eta halako batean bi hitzak erakutsi. Alegia, zure hitza idazten duzunean ez duzu jakin behar besteak zer idatzi duen. Oso garrantzitsua da. Orduan gero kontalariarena egiten duenak hartuko lituzke bi hitzak, alegia izan daiteke heldu bat edo beste ume bat, eta bi hitz horiek, elkartuta istorio bat sortu beharko luke. Baina ez du balio edozein modutan egiteak. Adibidez, demagun eguzkia eta aulkia aukeratu dituzuela. Ez luke balio esateak, aulkia hartu eta eguzkitan eseri nintzen. Ez, hori ez da ipuin bat, ez dauka mamirik, ez da? Edo ez luke balio aulki bati buruzko ipuina kontatzea eta bukaeran esatea eta istorio hau kontatzen dizuet aulkian eserita eguzkia hartzen. Ez da ere. Bi horiek, bi hitz horiek egon behar dira lotuta. Izan behar dira istorio horretako protagonistak. Bai ala bai. Eta jakina, binomio fantastikoa izena duen ariketa hau ez da nik sortutakoa. Ziur naiz gainera askok eta askok ezaguna duzuela. Baina despistaturen batek agian, eskertuko luke norbaitek kontatzea. Eta haientzako da. Ez dakit zuen guztiontzako. Hara, bueno, ez dizuet esan, Jani Rodarik asmatutako ariketa da. Oso, oso erabilgarria mendira joaten bazarete umeekin. Badakizue umeek sufritzeko gaitasuna ez dutela batzutan gurea bezain handia. Ze kontatuko dizuet egun hauetan. Bueno, batzuetan helduekin sorpresak ere hartzen ditugu, ezta? Bueno, mendian ibiltzen garenean nere semea eta bere lehengusina aldiro, aldiro, aldiro erabiltzen dugu, binomio fantastikoa. Eta ez behin, behin baino gehiagotan, are gehiago nere semearen kasuan, ipuia bukatzen denean, hasten dira nekeak eta protestak. Orduan, asko egin behar izaten ditut. Baina oso gustura. Eta hori, azkeneko aldia Jaizkibelera joan ginena, Jaizkibel da gure herriko Hondarribiko mendi zoragarria, nork ez du ezagutzen? Ez duzu ezagutzen? Ba, joan beharko duzu. Ez dago politagorik. Hauxe da mendi bat oinak itsasoan bustitzen dituena. Izugarrizko bista politekin alde guztietatik begiratuta. Eta hara, hantxe sortutako ipuina da. Eta ipuinarekin hasi baino lehen, betikoa, begiak erne, belarriak tente, min gainatera, eta zuloak gorde. Peñola, bazen harri bat Jaizkibel mendian. Harri bat bide erdi erdian. Eta jakina, mendi horrek halako bista ederrak dituenez, handik pasatzen ziren guztiak gora begira joan eta harriarekin konka estropezu egiten zuten. Eta jakina, estropezu egiten dugunean, zer egiten dugu? Ah, sekulako gauza itxusiak esan batzutan, harri gaixoari denetarik esaten zioten. Harri zikina hortxe egon behar, asto zakila! Eta hara, gure harriak holako gauzak entzun, eta sekulako tristura sentitzen zuen. Ez zegoen bere auzoan, bere eremuan, esan genezake, izaki zoritxarrekoagorik. Oso oso zoritxarreko sentitzen zen. Gainera inguruan begiratzen zuen, eta han bazen haritz eder bat, sekulako itzala ematen zuena, eta jendeak estimatu egiten zuen, hantxe egotea atseden hartzen, han bazen ere zelaia, belar fresko freskoarekin, haizeak kulunkatzen zuena, eta belarra zapaltzea ere, maite zuen jendeak, eta bazen ere bizilagunen artean, behi kaka, konturatu zarete, sartu dugu kaka, gogoratu, harria eta kaka. Behi kaka plosta izugarria egiten duten horietakoa. Eta hara, harria oso azkarra zen, berehala konturatu zen, bai, haritza nahiko zoriontsua zela, belarra, bueno, tira, belarrak bazituen bere egun oso onak. Baina behi kaka plostak inoiz ez zuen haserre keinurik egiten, ez da malko bat bera ere botatzen, beti irribarretsu egoten zen. Eta gure harriak, ai, nik nahi nuke bai, nahi nuke behi kaka plosta hori bezalakoa izan, esaten zuen bere artean. Beinola, bidexka hartatik sorgin bat pasa zen, edo nahi bazue maitagarria, edo lami bat zuek aukeratu gero kontatzen duzuenean. Ta sorgin honek harria zapaldu behar zuenean, harria oihuka hasi zitzaion. Ta esan zion, sorgina, sorgina, mesedez, hara, zu gai izango zara noski gauza magikoak eta egiteko. Bai, aizu, sorgina naiz, ze gutxiago. Ea ba, zer nahi duzu, harri? Zer nahi dudan? Zer nahi dudan? Zuk badakizu ze gauza itxusiak esaten dizkidaten. Mesedez, bihurtu nazazu behi kaka plosta, horrelakoa. Behi kaka plosta? Oh, baina, harritxo, nola bihurtuko zaitut nik zu ba behi kaka plosta? Bihurtuko zaitut. Haritz. Ez, ez, ez dut haritza izan nahi. Behi kaka plosta, behi kaka. Ez, baizik eta haritz bihurtu zuen. Haritz eder, mardula, sekulako itzala ematen zuena. Eta hantxe, haritz bihurtuta, bueno, hasieran ondo, baina laster konturatu zen, bertatik pasatzen ziren txakur guztiek gainetik pixa egiten ziotela. Pff, eta horrek bere onetik ateratzen zuen. Han zegoen, berriz ere sorgina noiz pasako zain. Ta handik denbora batera, berriz ere sorgina agertu zen. Sorgina, sorgina, hemen, hemen, haritza naiz, lehen harria izandakoa. Ah, ai, ze moz zaude, haritz. Oso gaizki, nik ez dut haritza izan nahi. Esan nizun, behi kaka plosta izan nahi dut, behi kaka plosta izugarria. Behi kaka plosta? Baina zertarako behi kaka plosta maitea? <laughs> Bueno, haritza ez pauzu izan nahi, utziazu pentsatzen, bihurtuko zaitut belar, belar fresko. Ez, ez, ez dudala belar freskorik izan nahi, eta pum, belar bihurtu zuen. Ai, eta han zegoen harri izandakoa, eta haritz izandakoa belar bihurtuta. Hasieran, hainbestean, baina handik gutxira, berehala konturatu zen, zaldiek zapaldu egiten zutela. Oi, puf, oi, banengon bani, banengon bani, ez zen ideia ona. Ea sorgina berriz ere noiz pasatzen den hemendik. Eta bai, asmatu duzue. Handik denbora ez askora, berriz ere sorgina bide hartatik pasa eta sorgina, sorgina, belarra, bueno, lehen haritza izandako, ba, harria, ah, mesedez, esan nizun, behi kaka plosta izan nahi dut. Behi kaka plosta? Ai, ez dakit ba behi kaka plosta izatea, ideia polita den, baina agian bai merezi duzu, ze nahiko plosta, nahiko plasta zara zu, beti eskatzen, a ze astuna, a ze iguña, oh, gure herriko hitza da, iguña. Eta esan bezala, zan, harria, haritza eta belar izandakoa bihurtu zen behi kaka plosta izugarria. Egiten duten hori bezalakoa. Eta han geratu zen, poz-pozik, gure lehen harria izandakoa. Eta handik gutxira, ulertu zuen zergatik behi kaka plostak ote diren horren zoriontsuak. Zuk ja badakizu? Ez? Ideiarik ere ez? Arrastorik ere ez? Bale, kontatu ingo dizut orduan. Izan ere, bide hartatik pasatzen zen jendia, PKK plosta ikusi eta zapaldu behar zutenean, bueno, batzuk zapaltzen zuten, beste batzuk ez. Baina edozein modutan, zapalduta ere, denek esaten zuten, ze ona, honek zorte ikaragarria ekarriko dit. Ai! Eta orduan, hortik, BKK plosta guztien irribarrea. Eta hau hala bazan, ala ez bazan, sar dadila kala bazan, eta atera dadila, han, Jaizkibel mendian, zenbat faltan botatzen dugun. Ah! Ta jakizue, konturatu zaretenez, ipuin honek esaten duenez, kakarik zikinenak ere izan dezakela bere alde ona. Eta honekin lotuta nik proposatuko dizuet lan txiki bat. Ezetz egin zerrenda bat, koronavirus kaka zar izugarri honek ekarri dituen eta egunero oparitzen dizkigun gauza onena eta une zoriontsuena. Bai, zerrenda horretan, bai, ez, zerrenda horretan, 10 gauza baina gehiago idatzi. Eutsi goiari! Txipu!